Mariama bere herrialdeko neskarik ederrena zan. Herriska hartako gizon guztiak txora eginda zeuden Mariamarekin. Eta bata bestearen atzetik, Mariamaren etxera zijoazten guztiak Mariamaren aitari berekin ezkontzeko baimena eskatzeko. Mariamak baina, bata bestearen atzetik guztiak bialtzen zituen. Mariamak esaten zuen, bera ezkonduko zala, baina bakarrik gizon perfektuarekin. Azalean, zauririk, orbanik etzaukan gizon batekin ezkonduko zela, edo bestela etzela ezkonduko. Eta noski, Senegalgo herriska honetan guztiak ziren ehiztariak, edo guztiak ziren nekazariak. Guztiak zeukaten orbainen bat, markaren bat azalean. Egun baten baino, Mariamaren etxe ondotik suge pitoi bat pasazan. Eta entzuntzuen Mariama esaten, bera gizon perfektuarekin, zauririk orbanik etzeukan gizonarekin ezkonduko zala. Eta suge pitoi honek hori entzuntzuen esan zuen, hau niretzat izango da. Eta horrela, sugea bere laguna baobab zuaitzaren gana joan zen. Bakizue zuaitz, baobab zuaitzeak famatuak direla, beraien azala leuna dalako. Eta horrela, suge honek bere lagunari eskatu zion utziko zion tarte baterako bere azala. Baietz erantzun zion. Eta baobab zuaitzak bere azala kendu. Sugeari eman, sugeak bere gorputzean pegatu, gizon itxura hartu eta Mariamaren etxerako bidea egin zuen. Mariamaren etxera sartu zen eta Mariamak gizon ura etxean sartzen ikusi zuenean, begiratu zion atzeko zaurrera, begiratu zion goiti bera ezkerra eskuin atzeko zaurrera guztia begiratu zion. Eta ez zuen zauri bakar bat ikusi bere azalean. Eta orduan bere aitari esan zion, aita, honekin bai, honekin ezkonduko naiz.